bere biziko espioiak. Goizeko 10 laurden gutxi, Hollywood. Zergatik gelditu gara? Estudiora iritsi beharra daukat! Baina ze? Espioia jaio da. Goizeko 9:05, Beverly Hills Institutua. Ze gertatu da hemen denak horrela egoteko? Ez dakit ba? Kaixo, nahazturik ala? Gaur irten da gure urtekaria. Ara, bai ondo. Ea, ikus dezagun, non dago Beverly Hillseko institutuko guztien gogokoenan orden iragartzen duen horri aldea? Oh, ez! Hau ikaragarria da! Ze gertatzen da, Mandy? Institutuan sekula gertatu den ondamendirik handiena. Sam aukeratu dute guztien artean gogokoena. Zalantzarik gabe okerren bat gertatu da. Denek dakiten naizela institutuko neskarik maitatuena. Zergatik eman didate botua niri ba? Zergatik? Azkarra, divertigarria eta guztiz mundiala zarelako, Sam. Horregatik, zurekin irtengo gara asteburu honetan. Zer diozu? Horixe ba, gogokoenekin ibiltzea duguta gogoko, agur. Nahikoa da. Erokeria hau geldiarazi behar dut oraintxe bertan. Botoak berri zenbatzeko eskatuko dut. Tira, alako bitxikeriarik? Lore hauek zuretzat dira. Mil esker, Arnold, baina ez zegoen zertan. Baina, merezi dituzu. Maitatuena zarata. Aizu, Sam, sinatuko didazu nire urtekaria? Nik ere nahi dut, baita nik ere. Behar bada geroago lagunok, orain gauza batzuk egin behar ditut, gauza garrantzitsuak, agur! Sami, hau eskola zainaren armairua da? Bai, ze gauza garrantzitsu egin behar dugu hemen barruan. Ezkutatu. Sam, pertsonaia ospetsuaren egoera berri hau handitxo datorkizu. Baina entzun, ezin duzu hortik ies egin. Bete-betean onartu behar duzu. Beraz, irten horra zure miresleak agurtzera. Ez horren azkar. Bengoz postu egin nau Jerryren berri izatea! Andereñoak barkatu baina oso berri txarrak ditut. Julia Hastings eta Dirk Johnson munduko zinema izarrik handienetakoak baitu egin dituzte. Nau ba horren beste posten. Eta nola gertatu zen? Egun argiz izan zen eta hori bereziki arraroa da. Arraroa benetan, uste nuen izarrek etxean eta lanparapean baino ez zutela eguzkia hartzen? Susmagarririk bai, Jerry? Ez, horregatik nahi duguztuek mozorroturik eta inor jakin gabe Brock Williams zaintzera joatea. Bera da aktoreetan diru egiten hirugarrena eta hurrengo ura baituko duten susmoa dugu. Ene bada, Brock Williams sekulako gizon puxka da? Bai, posten nau zuen gogo bizia ikusteak, baina gogoratu hau oso pertsona ezaguna dela. Diskrezioa funtsezkoa da, ez dugu nahi edabideek ezer jakiterik. Lasaitu, Jerry, guztiz profesionalak aragu. Aien jainkoa, begira zein polita? Suziri antzeko txankletak dira hauek. Zoragarriak dira, eta nik probatu nahi ditut. Jakina, hemen ditugu arnaz erraz edonora joateko aire mozorroak, belarriko irratigailuak, banana itxurako bumeranak, eta betiko bizkarzorro propultsazailea, baina gauza pilarekin betea. Mil esker, Jerry, hemendik aurrera gure esku. Goizeko 10:25, Brock Williamsen etxea. Zergatik naiz berriro lore zaina? Neskame mozorroa bat atorrelako nire zapatekin eta sukaldari penagarria zarelako. Bai, mil esker. Ez horregatik, orain egin dezagun Jerryk esandakoa, goazen Brock zaintzera. Ederki. Ai, ama, hau egundoko leku zoragarria da. Jakina, Brock Williamsen logela data. Eta begira, urroe bat auka lagunak. Lober, ikerketan lanetan etorri gara ona. Ez doiko gauzak aurkitu behar ditugu. Honek balio dizu? Aizu, utzi hoiekor. Aizue, zergatik etzatozte hau ikustera?
zer hori? Egia esan, ni hartaz ari nintzen. Hori izango da bahitzailea. Hau espio jokarrapatu egin behar dugu. Ez dago oraina bezalakorik. Neuk irakatsiko dizut pertsonaia ospetsu eta guztiz erakargarriak baitzen. Baina ze... Ez kezkatu, Brock. Kuskusero hau ez da berriro zelatan ibiliko. Williams jauna nahi zuretzat aditu? Eta kuskusero deitzen duzun hori, ospe handiko argazkilaria da. Ez dut gogoko nire etxeko langileek kazetariei eraso egiteri. Enaiz zure etxeko langile hutsa. Etxeko kontuetarako ingeniaria naiz. Gainera, zu babesten ari nintzen. Babestu? Aldizkari ospetsu baten lehen orrialdean agertzeko babesa behar aldu. Nien nintzateke horretaz kezkatuko. Kamera ondatuta daukat, nire abokatuak deituko dizu. Entzun, sentitzen dut benetan. Bai, esan nahi duzuna, baina orain itzuli zeuen lanetara, 3. Ondo zaude, Clover. Ondo nago. Baina kabo nire liura. Ondo ulertzen dizut, gizon puska izatetik ergel galanta izatera igaro da. Entzunan duzue hori. Argita garbi. Guazen! Zerbait egin behar dugu. Arnaz errazedonora joateko aire mozorroa. Gero zaurrunago daude. Bazkarrako joango gara. Zoragarria, prez ere egingo dugu. Hori hartuko dugu. Haizu! Lasa, itzuliko dizugu. Tira, hau daukagu behintzat? Zer da hori ba? Ez dakit baina, bahitzaileari erori zaio tunel barruan. Jerriri bidaliko diogu. Ideia bikaina da hori. Zer berri duzue, antareñoak? Zoritxarrez, Brock galdu berri dugu, Jerry. Hobe duzue itzultzea, oraintxe bidaliko dizuet helikopteroa. Ongi, atxedena behar duteta? Kontua da beste eginkizun bat duzuela. Anderreston zinemako izar ospetsuak estreinaldia izango du gaur Hollywooden. Zuetako batek Anderrena egin beharko du, beste biek bahitzailea harrapa aldezaten. Tira, argitako nik egin behar dudala Amberren papera, neu naiz hiruretan dramatikoena. Barkatu, baina zu altu egia zara. Horregatik Ales aukeratu dugu aktore ospetsuarena egiteko. Ales? Ni? Anderrestonen maskara bat egiten ari gara une honetan, eta ospetsuekin jarraituz, Samek miresleen gutunu holde ikaragarria jaso. Antza denez zeu zara hemen sentsazio berria. Ikaragarria. Gaueko 8:57, Hollywood. Proban, Sam mortzaude? Hemen nago. Gogoratu gaizkileak kamera erabilizuela Brock geldiarazteko. Hemengo paparazzietako bat izan daiteke. Erne egon. Ernenako bai sinetxidazu? Hemen dator gure izarra.
Eskerrak eman nahi dizuet guztioi nire azken filma ikusteagatik. Horixe izan da orain arte nire karreran gehien bete nauen papera. Gehiegi antzesten dabil, neukekin behar nuen. Entzun dizut, Clover. Inork ez du amuzkirik irentzi. Bahitzaileak nekez sinetz dezake Alesen antzezpen penagarria. Lagunok, ez dut sinemako izarra izan nahi. Clover, zatozan berrena egiten nahi baduzu. Nondik etorri da izpia? Ez dakit, baina urkituko dut zuk zaindu Ales. Clover, uste dut izpia proiektoretik datorrela. Ales, jo dute. Areto zainek harrapatu egin dute. Zergatik gaizto suertatzen ote dira politena. Harrapa dezagun! Ze gertatu da? Hormigoi makina batetik irten naizela iruditzen zait. Ez ba, Marco Lumierrek zuekin erabili du antza bere esperimentuzko kamera berria. Marco Lumi zer? Marco Lumière, filmegile esperimental ospindu bat da, eta obiektuak jota bertan izozten dituen kamera asmatu du. Ego Afrika aurreko uarte ezkutu batean bizi da antza. Ziur naiz bertara eraman dutela, Ales. Garraio azkarra prestatu dizuet. Zorteon nandareñoak. Teknologia kontu hauekin gero eta okerrago gabiltza. Ba eskerrak Ales baitu duten, bestela leku gutxiago edukiko baikenuke hemen. Goizeko 7:23, Ego Afrika aldean. Azkenean hankak luzatzeko lekua. Tira, guazen Lumierren bila. Uste dut aurkitu dugula. Bera da, eta hor dago Ales, eta beste izarrak. Seguraski zergatik bildu zaituztedan jakiteko irrikan zaudeten. Ez horixe lagun, hemendik aldegin nahi dugu oraintxe, hori baino ez. Nire agentea izugarrik ezkatuta egongo da nigatik. Haze lastima. Alere esan egingo dizuet, iraganean, Hollywoodek mespretsu handia egin zion nire lanari. Orain, sekulako filma antzezina egiteko asmoa daukat, eta zuek antzezle izango zarete bertan. Enuke horretan parte hartuko ez da zerrendaburu izatea eta munduko diru guztia eskainita ere. Sinetsi dazu, ezin izango diozu eskaintza honi ezetzik esan. Eta ezetz esaten baldin badugu? Ez duzu aukerarik. Uarte hau zinema estudio erraldoia da. Trampa eta lehergailuz josita dago. Eta sarraskia jasoko duten kamerez beteta. Batek daki. Nire filma rakastatxutik zuetariko baten batek bizirik irtetea lortzen badu, agian bigarren partea egingo du. Lehenengo Alesek niri zegokidan papera bere ganatu du. Eta orain film batean parte hartuko du, noiz izango ote dut nik aukera handia. Lurra Cloverri deika. Ales baitu egin dute, eta filmean antzestera behartuta dago. Zer esan nahi duzu? Filmatzen hasi baino lehen geldiarazi behar dugu ero hori. Zuk nahasitzazu gorilak, nik aktoriak zainduko ditut. 1, 2, 3! Guazen basora! Uste dut neure papera jokatu beharko dudala. Kontuz, bomba! Dirudienez, iruzurti bat sartu da nire filmean. Egon pixka batean, zuetzara hanbe. Ni Ales naiz, zuek salbatzera etorri naiz. Tira, neska, hasi nahi duzunean. Jarraira zue! Gera gaitezen hemen hila paino isilago. Egidaztu besede bat, ez hilik aipatu. Lan bikaina, jarraitu horrela! Leku seguru bat dirudi, eskuta gaitezen hor.
Kontuz! Goazen hemendik! Nortzuk dira neska hoiek, ez dira aktoreak baino? Kendu gainetik! Errealitate utxera itzuli behar dugu lehen bailen. Utzi behingoz, txantxatxarrak egiteari! Barkat. Nola irtengo ote gara honetatik? Horra, irteteko txartela! Hain zuzen horrexeratik erabiltzen ditut nik dobleak filmetan! Neska hoiek onak dira gero. Talentu gazte freskoa dago hemen zukua ateratzeko. Benetan beldurgarria da, baina behintzat ihes egin diegu Lumierren lagunei. Egon pixka batean, monstro mekanikoa baino ez da. Ez daukagu zertan beldurrik izan. Gerota hobeto egiten dituzte alako filmetarako monstruoa. Eta ez da bakarrik etorri. Alde egin dezagun hemendik! Ez da sekula gutxi etxi behar osagarri hon baten indarra. Eutxio zuen, plan bat daukat! Zulotik atera gara, baina zer da sasi artean mugitzen dena? Bai, soldatuak baino okerragoak dirudite. Hala litzateke espalitz minigunaz jantzita datozela. Gizon taldero batek inguratzen hauenean autografoa nahi dutelako izaten da. Ba uste dut hauek ez dutela horrelakorik nahi. Zer gertatzen da? Ez horren azkar, Lumier! Hau bai, bukaera alaia. Lan bikaina antereñoak. Bai, zuei esker berriz ere izarrak izango gara. Izarrak ikusten ibili beharrean. Inoiz zineman lanik egin nahi baldin baduzue, deitu iguzue. Ara, txikitako ametsa izan dut neure burua pantalla handian ikustearena. Behar bada onartu egingo dut zure eskaintza. Lastima gaur egun ez diren soinurik gabekoak egiten. Goizeko 9:10, Beverly Hills Institutua. Ez dakitzu, baina ni izugarri pozik nago berriz ere etxean egotea. Bai, Joixe, nahikoa dut ospetsuen kontu ez. Uste dut gara izaudela eskola zainaren armairura iristeko korrika egin ezkero. Entzun denok mesedez, iragarpen garrantzitsu bat egin behar dut eta. Boto zenbaketa berriro egin ondoren, aurkitu dut okerlarri bat zegoela lehendabizikoan. Eta nik pentsatu bezala, neu naiz eskolako neskariko gogoena. Egon, lasai mesedez, txatxotan dituen kontuz egin unozuetan. Eskola zainaren armairua aipatuko diogu? Ez, Joixe. Aizu, non da Ales? Ez dakit, behar bada gaixorik egongo da. Arraroa da, gu biotako bati deituko zion, ez da? Lagundu!
herri hau bakean. Orain ezin dizuta inork lagundu. Arnaz erraz edonora joateko aire mozorroa. Gero zaurrunago daude! Bazkarrako joango gara! Nora joan dira! Zoragarria! Orain zer egingo dugu? Hori hartuko dugu. Haizu! Lasa, itzuliko dizugu! Tira, hau daukagu behintzat? Zer da hori ba? Ez dakit baina, bahitzaileari erori zaio tunel barruan. Jerriri bidaliko diogu. Ideia bikaina da hori. Brock Williams sekulako gizon puxka da? Bai, posten nau zuen gogo bizia ikusteak, baina gogoratu hau oso pertsona ezaguna dela. Diskrezioa funtsezkoa da, ez dugu nahi edabideek ezer jakiterik. Lasaitu, Jerry, guztiz profesionalak aragu. Haien jainkoa, begira zein politak! Suziri antzeko txankletak dira hauek. Zoragarriak dira, eta nik probatu nahi ditut. Jakina, hemen ditugu Arnaz erraz edonora joateko aire mozorroak, belarriko irratigailuak, banana itxurako bumeranak, eta betiko bizkarzorro propultsatzailea, baina gauza pilarekin betea. Mil esker, Jerry, hemendik aurrera gure esku. Goizeko 10:25, Brock Williamsen etxea. Zergatik naiz berriro lorezaina? Neskame mozorroa bat atorrelako nire zapatekin eta sukaldari penagarria zarelako. Bai, mil esker. Ez horregatik, orain egin dezagun Jerryk esandakoa, goazen Brock zaintzera. Ederki. Ai, ama, hau egundoko leku zoragarria da. Jakina, Brock Williamsen logela data. Eta begira, urroe bat auka lagunak. Iau! Clover, ikerketan lanetan etorri gara ona. Ez ohiko gauzak aurkitu behar ditugu. Honek balio dizu? Aizu, utzi hoiekor. Aizue, zergatik etzatozte hau ikustera? Kaixo, ederroni. Egia esan, ni hartaz ari nintzen. Hori izango da bahitzailea. Hau espioio karrapatu egin behar dugu. Ez dago oraina bezalakorik. Neukira katxiko dizut, pertsonaia ospetsu eta guztiz erakargarriak baitzen. Baina ze... Ez kezkatu, Brock. Kuskusero hau ez da berriro zelatan ibiliko. Williams jauna nahi zuretzat aditu? Eta kuskusero deitzen duzun hori, ospe handiko argazkilaria da. Ez dut gogoko nire etxeko langileek kazetariei eraso egiteri. Endai zure etxeko langile hutsa. Etxeko kontuetarako ingeniaria naiz. Gainera, zu babesten ari nintzen. Babestu? Aldizkari ospetsu baten lehen orrialdean agertzeko babesa beharraldu. Nien nintzateke horretaz kezkatuko. Kamera ondatuta daukat, nire abokatuak deituko dizu. Entzun, sentitzen dut benetan. Bai, esan nahi duzuna, baina orain itzuli zeuen lanetara, hirurok. Ondo zaude, Clover. Ondo nago. Baina akabo nire lilura. Ondo ulertzen dizut, gizon puska izatetik ergel galanta izatera igaro da.
Entzumen duzue hori. Argita garbi. Guazen! Zerbait egin behar dugu. Agur! Ai, nahikoa da. Erokeria hau geldiarazi behar dut oraintxe bertan. Botoak berri zenbatzeko eskatuko dut. Tira, alako bitxikeriarik? Lore hauek zuretzat dira. Mil esker, Arnold, baina ez zegoen zertan. Baina, merezi dituzu. Maitatuen azarata. Aizu, Sam, sinatuko didazu nire urtekaria? Nik ere nahi dut, baita nik ere. Behar bada geroago lagunok, orain gauza batzuk egin behar ditut, gauza garrantzitsuak, Sami, hau eskolazainaren armairua da? Bai, ze gauza garrantzitsu egin behar dugu hemen barruan. Ezkutatu. Sam, pertsonaia ospetsuaren egoera berri hauan ditxo datorkizu. Baina entzun, ezin duzu hortik ies egin. Bete-betean onartu behar duzu. Beraz, irten horra zure miresleak agurtzera. Ez horren azkar. Bengoz postu egin hau jarreran berri izateak! Andereñoak barkatu baina oso berritxarrak ditut. Julia Hastings eta Dirk Johnson munduko zinema izarrik handienetakoak baitu egin dituzte. Enau ba horren beste posten. Eta nola gertatu zen? Egun argiz izan zen eta hori bereziki arraroa da. Arraroa benetan, uste nuen izarrek etxean eta lanparapean baino ez zutela eguzki hartzen? Susmagarririk bai, Jerry? Ez, horregatik nahi duguztuek mozorroturik eta inor jakin gabe Brock Williams zaintzera joatea. Bera da aktoreetan diru egiten hirugarrena eta hurrengo ura baituko duten susmoa dugu. Ene bada! Bere biziko espioiak. Goizeko 10 laurden gutxi, Hollywood. Zergatik gelditu gara. Estudiora iritsi beharra daukat. Baina ze? Espioia jaio da. Goizeko 9:05, Beverly Hills Institutua. Ze gertatu da hemen denak horrela egoteko? Ez dakit ba? Kaixo, nahasturik ala. Gaur irten da gure urtekaria. Ara, bai ondo. Ea, ikus dezagun, non dago Beverly Hillseko institutuko guztien gogokoena norden iragartzen duen horri aldea? Oh, ez! Hau ikaragarria da! Ze gertatzen da, Mandy? Institutuan sekula gertatu den ondamendirik handiena. Sam aukeratu dute guztien artean gogokoena. Zalantzarik gabe okerren bat gertatu da. Denek dakite neu naizela institutuko neskarik maitatuena. Zergatik eman didate botoa niri ba? Zergatik? Azkarra divertigarria eta guztiz mundiala zarelako, Sam. Horregatik, zurekin irtengo gara asteburu honetan. Zer diozu? Horixe ba, gogokoenekin ibiltzea dugu